borondatea, nortasuna eta eskubideak babestuta egon ziren mendeetan zehar Euskal Herriko lurraldeetan. Eguneroko bizitza, lege eta ohitura propioen bidez zegoen araututa. Foruen bidez. Euskaldunen armarria, arbasoen arima eta etorkizuneko iparrorratza ziren foruak. Belaunaldiz belaunaldi, borrokan jarraitu zuten foruen defentsan, ondare politiko eta kultural baliotsuenari eutsi guran. Askatasun haizeak eten egin ziren duela 150 urte. Baina bizirik diraute gure oroimenean. Dudigabe indarra handiena jaso zuen lurraldea karlismoak hain justu 4 probintzia euskaldunak izan ziren. Bergarako bezarkadan, baino 2 egun lehenago, hemen Lasarraga jauregixan, sinatu eben ituna, ez? Gero, gerrari amaiera emango zen itun hori. Hona igo ziren eta hemen sinatu zuten, firma bota zuten, bakea, Bergarako hitzarmena bezala ezagutzen den agirian, eta lehen karlistaldia bukatu egin zen. 76an, 70 alkateri esker eta euran ahotsari esker, berriro indar bate egin zen Bergaran. Entonces esa gentea esan egoera normalean etorri. Ara gozea hundiarekin etorri ziren. Olako egoera makabro batzutatik gentozen ikurriña ezin zen erakutsi. Eta guk, jokalari bezala, baino lehengo herritarrak hartu genuen konpromiso hori. Ikurriña ateratzea, guri ezelako. Hemen ibili gintzen, herri askotan, elortzen, udaletxeak eta barra. Funtzionaban oso ondo. No resulta fácil deshacer la representatividad que no se tiene. Y me resulta fácil constituirlos en actores significados de este histórico en el que por su propia naturaleza corresponde al pueblo interpretar ese papel. Fernando Zazpigarrenak 2 alaba izan zituen, ez zeukan semerik, eta Borboiek beraiek ekarritako lege batek ez zuen emakumea erregina izaten uzten. Beraz, lege salikoa bezala ezagutzen den hori, Borboiek ekarri zutena indarrean balego, erregetza bere anaiari zegokion, Don Carlosi, Carlos Maria Isidorori. Baina, berak alabak izan zituenez, hil aurretik aldatu egin zuen lege hori, pragmatika sanzion delako beste lege baten bitartez, bere alaba erregina izan zedin. Eta hori bere anaiak ez zuen onartu. Eta horrek Fernando Zazpigarrenaren heriotzak eragin zuen, Don Carlos orduan Portugalen zegoen, deserriratua, eta Portugaldik eskatuko du Espainia guztia bere alde altxa zedin. Dudigabe indarra handiena jaso zuen lurraldea karlismoak hain justu 4 probintzia euskaldunak izan ziren. Gauza asko zituen foru sistemak, baina beste gauzen artean adibidez aduanak Ebro ibaian egotea. Eta beraz horrek suposatzen zuen Europatik zetozten produktuek Euskal Herrira sartzeko ez zutela zergarik ordaintzen. Edo soldaduzkarik ez egitea, oso garrantzitsua izango dena, garai hortan, 19. mendean, soldaduzkak oso luzeak izaten ziren, eta gehienetan gerrak izaten ziren, eta euskaldunek gerra bertan gertatzen ez bazen, ez zuten zertan Espainiako armadan parte hartu beharrik. Beraz, foru sistemak ere, bestalde, lurralde komunalak ere defendatzen zituen. Liberalismoak hori guztia pribatu bihurtuko du. Eta liberalak izango dira horren onura jasoko dutenak, ez? Lehen komunalak ziren lurrak, privatizatu egingo dira eta liberalek izango dira erosiko dituztenak. Beraz,
bueno, ez da hain erresa prozesua, esan dut, ez da aurrerakoi edo atzerakoi izan, baizik eta bizitza modu bat defendatu datozen askatasun teoriko horien aurrean. Don Carlos etzan bera foruzalea, baina berak bermatzen zuen gauzak bere hortan geldituko zirela. Liberalak danak hiriburutan bilduko dira, eta nekazal lurraldeia osoa erabat karlisten menpe egontzen. Zumalakarregiren fasea bestela ezagutzen da, gerraren hasierako urte terdi hori, ez? Gainera, karlistentzat izan zen garaipen bat bestearen atzetik, ez? Zumalakarregik lortu zuen, Madrildik bidali zizkioten general gehienak menperatu zituen, eta poliki-poliki Euskal Herri osoa menperatzera iritsi zen. Bere asmoa zen Gasteiz hartu eta lehenbailen Madrilera jo. Baina, Don Carlosek agindu zion Bilbo hartu zezala, ze nolapait horrek bermatze zuen merkatal hiri bat, diru asko zuen hiri bat menperatzea, eta kanpotikan karlismoa jasotzen zituen laguntzak bermatuko zituen horrelako hiri bat beraien esku egotea. Eta horregatik saiatu zen Bilbo hartzen, baina hasieran zauritu zuten, oso zauri arina zela pentsatzen zuten medikuek, baina handik 10 egunetara hil egin zen. Eta hortikan aurrera buruzagi desberdinak egon ziren karlisten artean, baina Zumalakarregi bezain arrakastatsurik etzen egon. Karlistaldiak gerra zibilak izan ziren. Orduan, hasiera batien hau Bergara liberala izan zen, eta Zumalakarregi saiatu zen Bergara hartzen, eta zeban lortu. Hau zauan erdi gotortuta kale estuak, txikisak eta bastarretako etxiak eta bizkate gotortuta, eta gau baten sekulako erasoa jo zeben, eta 70 piku hildako laga eta gero atzera egin behar izan zeben, esan jauzi Bergara lehenengo zerien. Eta Bergara defendatu zuten bertako herritarrak, milizia liberalak. Orduan, karlistaldia izan zen beste gerra zibil bat. Gerra luzatzea bazegoen, baina irabaztea ezinezkoa zuten karlistek. Behin da berri saiatu ziren Bilbo hartzen eta porrota izan zuten. Beraz, hiri bat hartzeko gai espazera ez duzu gerra irabaztiko. Orduan, batzuek hasi ziren irtenbidea bilatzen, eta tartean Maroto, oso fama txarrekoa, hain justu gaur egun oraindikan más traidor que Maroto esaten da. Eta egia da, Marotok karlismoa traizionatu zuela. Don Carlos traizionatu zuen, onartu zuen, foruak errespetatu, baina Isabel izango zela erregina, eta hori sinatzen da Bergarako hitzarmenean. Baina euskal ikuspegitik Maroto nik oso ongi ikusten dut. Bera, murtziarra izan da, mahai gainean foruak errespetatzea jarriko du. Eta jendea irrikitan zegoen gerrari bukaera emateko. Lehenengo gerra karlistan, Carlos Bosgarnak erregegaiak, zituen leku ezberdinetan gorte ibiltariak, eta oinati bat zan, eta bera Lasarraga jauregian egote zan. Gerra aurrera zijoala eta liberalak ikusita, zeukatela irabazteko aukera guztixak, Espartero generalak bai nahi eben oinati hartzia, eta batez be Lasarragara etortzia, eta hemen itun hori sinatzia, simbolismo handiko gertakari bat izango zelako berarentzat. Hortaz, Bergarako bezarkadan, baino 2 egun lehenago, hemen Lasarraga jauregixan, sinatu eben ituna, Gero, gerrari amaiera emango zen itun hori. 10 artikulu zeukan, eta lehenengua bai izan apur bat foruen inguruko artikulua. Hor, adostu zutenan arabera, Esparterok berak bai onartzen eben edo gomendatzen eben foruak mantentzia, baina beti be azken erabakisa Espainiako gortien esku usten eben. Eta ikusiko dugu gero horrek aurrera begira zelako eragina izan eben. Aurretiko egunetan hainbat tratu eta negoziazio eta egin ondoren, abuztuaren 21an, etorri ziren Iriza jauregira, Espartero eta Maroto, general bisak, ejerzito buru bisak, eta bezarkada batzuk egin eta gero, 4 bat bezarkada egon zirela esan daiteke,
ona igo ziren, eta hemen sinatu zuten, firma bota zuten pakea, Bergarako hitzarmena bezala ezagutzen den agirian, eta lehen karlistaldia bukatu egin zen. Garai hartako euskaldunak sekulako pozakin hartu zuten pakea eta hitzarmen hori. Gerora, bete ez ziren esan sinatutakoak horregatik hartu zuen fama txarra, eta geroztikan, Bergaran ez dute bat ere maite bertako hitzarmen hori. Baina nik uste momentuan benetan pozgarria izan zela euskaldunentzat. Eta hemen, Irizar Jauregiko bastarra honetan, undala urte gutxi egin zen burdinazko esi dotore honetan, antxinako lorategi historikoa inguratzen duena. Hemen dauzkagu zazpitz, nolabait, gaur historian zehar nola ikusi den Bergarako itun hura. Akordioa, askatasuna, besarkada nolabait da hitza, etorkizuna, orduan lehenengo urtetan ikuste zen oso ona izango zela, oso gerra krudel batetik irten zelako Euskal Herria. Zatik, hiriburuak aparte, beste 4 lurraldeak batera ibili ziren, iragana daia, aura guztia eta gero traizioa. Gelditzu dan sentimentua da Bergarako ituna o Bergarako besarkada traizio bat izan zela. Gero zelako bete. Han hitzartu zen. Foruak babestu, respetatu, betuko zirela. Justo alderantziz izan zen. Kontuan izan beharko genuke, Gipuzkoan adibidez, 95% euskalduna zela. Baina ez hori bakarrik, 90% euskaldun elebakarra. Gaztelerarik ez zuena. Elgetan izan zuten olako pasadizo bitxi bat, erregi izatean izabana Carlos etorri zen Maroto atxilotzeko asmoekin, ez zeban lortu, Maroto adi zegoelako, eta han zegoen karlista batalioiak forbauta zerela, Carlosek botaban kriston arenga bat eskatzen bere alde borrokatzen jarraitzeko. Ze pasau zen, euskaldunak zirela eta ezek izela erderaz, ordan ez zuten ulertu ezebez. Eta hortaz ebartuta Iturbe brigadierrak, Gipuzkoaren brigadierrak esan zotzen, itzulizuk, eta esan nik gazteleraz esan dutena euskeraz. Eta bestiak itzuli biharren altu esan zeban danak ondo entzuteko bezala, pakean nahi dezute mutilak. Eta danak, bai jauna erantzuben. Eta, erregia entera usanean, zer egin zeban Iturbe brigadierrak, hanka egin zeban behasain aldera, eta ja libre lagazotzen Marotori. Maroto ja tratutan hasitza zauan, lehenengo abadino nintzen olako lehen kontaktu bat edo, eta gero ja oinatin, ordezko militar batzun bitxartez, Maroto eta Esparterok, nolabait onartu zuten gero hemen sinatuko zena. Baina tratua oinatin itxizan, eta handik 2 egunetara ero ona etorri, eta hemen ja idatzi baten sinatu inzeben. Eta hor bukatu zen lehen karlistaldia. San Antonio auzuan egon zen Maroto Esparteroren zain. Eta esan zotzen nien, bazetorrela oinatitxik Espartero, elkartu zien Ozaetako zubixan. Eta zubi gainen egin zuten lehen besarkada, bereiek bisak, ejertzito buru bisak. Handi funtziren, Ozaetako zubitxik askarruntzeko zubi bitxartian dagon zelai handi batera funtziren, generalak hitz egin zuten, zatek, han zauan Kastilako batalioi esan zauan karlistera, guan gazteleraz ulertzen zeben. Baina gero, juntzien fresko zurira, gaur egun frontoi aurreko zelai hortara, hemen zauan zelai handi bat, irizartarrena, eta hemen bildu zian batalioiak, karlisten batalioak, Gipuzkoarrak, hitzarmena sinatu zen goizien eta bai arratzaldian. Soldadu desberdinak etorri zian, bi saiotan, eta hon etorri zian berriro ere, general bisak, Espartero eta Maroto, danen aurrean besarkatzera. Zergatik, soldaduak ezekixen gazteleraz, eta alperri izan beraia hitz egitea Espartero generalak ez dakiz zer esaten. Antzespen bat izan zen. Besarkatu danen aurrean, esan pakia lortu da, eta kitxo. Hemen eman zitzaien aukera, soldaduei nahi bazuten liberalen ejerzituan jarretxo soldadu bezala, onartzen zituztela. Etxera nahi bazuten, Santamainako Elizara jun, lagan armak eta etxera. Eta gehienak etxera jun zian. Gerra bukatu bazen ere, karlisten eta liberalen arteko gatazka politikoa ez zen eten. Espainian, liberalismo eta modernizazioa sendotu egin ziren, baita Euskal Lurraldeetako foruen aurkako presioak ere. Era berean, ezegonkortasun politikoa areagotu egin zen Espainian. Testimuru hartan, piztu zen bigarren karlistaldia.
lehenengo karlistaldian adibidez Baionetak garrantzia handia izango du. Askotan denborarik ez zutelako tirua prestatzeko. Bigarren karlistaldian noskila atzetik kargatzen diren fusilak izango dituzte, zer esanik ez artilleria askoz ere eraginkorragoa izango da, eta adibidez gai nagusienetako bat izango da trena. Bigarren karlistaldian trenbidea egina dago, norteko ferrokarrila, eta egun bakar batean Madrildik ekarri ditzateke milaka soldadu Euskal Herrira horrek izango duen eraginarekin. Eta hor bitxia da, baina karlistek hasieran eraso ingo diote trenbideari, trenei, Santa Cruz apaizak adibidez oso famatua da, Beasaingo geltokia errezuela, eta hainbatetan trenbideari erasoak egingo dizkiete, baina gerrak aurrera egin ahala, 1875 urtean ja karlistek lurralde bat ongi menperatuta zeukatenean, negoziatu zuten ferrokarrilen enpresariekin eta ferrokarril karlista inauguratu zuten 1875ean, eta handoaindik Aguraina bitarteko zati hori karlistek beraiek kudeatu zuten eta erabili zuten noski bere armak mugitzeko, eta alde horretatikan askoz ere gerra gogorragoa izango da bigarrena. Lehenengo hilabete horietan gertatu zen Oñatiko borroka, eta hor Ulibarri general karlista zauritu zuten eta handik gutxira hil egin zen. Baina orduan liberalek karlistak erasotu zituzten Oñatin eta karlisten porrota izan zen. Borrokan jarraitu zuten gutxi horietako batzuen buruzagia izango da Santa Cruz apaiza. Aramaixon preso hartu zuten, halako batean, eta fusilatu behar zutenean, pixka lehenago, ihes egin zuen, balkoitik jaitsita, eta erreka batean izgutatuta egon omentzan hasieran, eta gero, baserritar batek aurkitu zuen, eta proposatu zion, hangoien Aramaixo gainean dagoen kobazulo baten izkutatzea, eta han pasa omen zituen egun batzuk, eta berriz ere borrokara bildu zen arte. Historigile batzuk aipatzen dute, karlistek, bigarren karlistaldi honetan, ia estadu txiki bat antolatu zutela. Beti ere erabiliz foru aldundiak, sistema nagusi bezala foru aldundiak, eta adibidez Gipuzkoan Miguel Dorronsoro zan diputatu nagusia, eta berak sekulako lanak egin zituen, bai hornikuntza lortzeko, bai soldaduak lortzeko, eta antolakuntzan, eta beste gauzen artean, adibidez, korreo sistema oso bat jarri zuten martxa, kode penal bat ere egin zuten, lehen aipatu dugun tren karlista ere bai, eta txamponak egiten hasi ziren baita ere, Oñatin txamponak egiten ibili ziren karlistak, eta beste gauzen artean unibertsitatea ere martxan jarri zuten. Beraz, horregatik esaten dute, aduana sistema bat ere bazuten martxan, estadu txiki bat antolatu zutela. Hori bai, hiriburuak batetik bestera ibili ziren, batzutan Lizarra, beste batzutan Oñati bera, beste batzutan Tolosa izango dira, hiriburu desberdinak izango dituzte, baina benetako probintziaren hiriburuak liberalen esku geratu ziren. Eta orduan, Espainiako indar militar guztiak Euskal Herrira etorri ziren. Eta orduan bai, erasoa egin zutenean, azkenean, Gipuzkoan azkeneko erresistentzia Elgetan izan zen, eta hortikan atzeraka jo zuten, eta berriro ere Don Carlosek muga pasa zuenean bukatuko da gerra. Eragin nagusienetako bat, esan behar da, dela berpizkunde bat gertatuko dela, foruzaletasunean eta baita ere euskal kulturaren inguruan. Eta, zigor horrek egingo duena da, jendea berotu, bai foruen alde eta bai euskal kulturaren alde. Eta hortxe dago berpizkunde kulturala batetik, eta pixka bat beranduago abertzaletasuna. Zalantzarik gabe honen ondorio da, forua galtzearen horren ondorio. Liberalen garaipenak foruen abolizioa ekarri zuen. Euskal Lurraldeak Espainiako lege orokorren menpe geratuta, euskarak presentzia galdu zuen administrazioan eta hezkuntzan. Hurrengo 100 urteetan,
Gipuzko herria guztiak euskaldunak izatetik erdiak izatera pasa ziren. Testuinguru hartan sortu zen Euskal Pizkundea. Euskara, euskal kultura eta nazio kontzientzia sustatzeko mugimendua. Lizarrako estatutuak 4 euskal lurraldeak autonomia bakarrean biltzea proposatu zuen, baina Gorteek ez zuten onartu. Bai ordea, Elgetako estatutuak jasotzen zuen Eusko Jaurlaritzaren sorrera. Gerraren ostean, urte latzak bizi izan zituzten euskaldunek, baina Frankoren heriotzak askatasun haizeak arrotu zituen berriz. Gobernu honek lagun dezakula gure herriaren etorkizun gizan kemen eta indarren jarraitzen. Egia da, foruak abolitu ziezenetik hutsune ikaragarri bat egon zen, eta 76an, 70 alkateri esker eta euran ahotsari esker, berriro indar bate egin zen Bergaran, eta abia puntu hori hartuta importantia da, ez? Gure autogobernuaz jabetu, berriro ere autogobernua balioan ipini, eta mugimendu horrek sekulako garrantzia eduki zeban, eta hortaz pentsatzen dut, gure oroitzapenean hori kontutan edukitzea be, gure historiarekiko hori oso importantea dela, oso garrantzitsua dela. Trantsizio politiko horren atarixan, argi aldarrikatu zutelako Euskal Herriaren nazio eskubideaz, ez? Eta, Euskal Herriak badakola bere nortasuna, bere historia eta bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea, eta ja aldarrikatu eben, udal demokraziaren tradizioa, foruen askatasunaren ondarea, eta baita biharra autogobernu batena, ez? Alkateen mugimendua izan zen, oraindik Franco bizi zala, itxurian ez hemen, Debagoienako alkate eta zinegotzi batzuk hasi ziren biltzen, nahiz eta ez euki beraiek herriaren ordezkapenik, zatik beraiek ordezkaria zian, alkatiek izendatzen zituen gobernadore zibilak zuzenian. Eta zinegotziak ere zaban, ereneka terziozera aukeratzia, eta nahiz eta aukeratu hautesliak nahiko zabalak izan kaso batzutan, nori botu emon oso murriztuta zauan. Eta bakarrik botua jaso zezaketen, regimenek aukeratutakoak. Ni alkatera ailega unitzen egin, absolutamente urdaletxeak kompleto agertzen lezan. Da hori zan, jente mordoatek arrasaten lanain ja urtietan. Niri dezina usten alkate, Valencia Remón, gobernador zibil de Gipuzkoa, nire naz hautatuta ere zinuekin. Da, celebra hausien nien lehenengoko elezinuak ofizialak, ziteun nauen udaletxien arrasateko partido guztiari. Ezateko gu ezgitzela aukeratuak boto botazio izen midezan moruen, da, euron disposezinera ipitzen gauela udaletxea. Por unanimidad, ez zuik hauteskonde barrizak ailega arte, segiru. Oso ondo zabitzeta. Hori zen da, respaldo demokratikoa bakarra, euki gauena. Bakarra. Baina garrantzitsua. Da, bukatu gauen nien, etxita, zakabo. Naiz eta horrela aukeratuak izan, bai egin zutela saiakera handi bat, nolabait herriaren nahiak lantzeko. Ez bakarrik farola bat aldatu edo olako txikikerisak, baizik eta goan, eta Franco hilda gero, nora gindoian, nora soian herri hau, ez? Beraien eskaera nagusizenak izan zian, beti izan zian, foruak berreskuratzea, estatuto berri bat, 1931an saiakeran antzerakoa, 4 lurraldiak batera, amnistia oso eta euskararen koofizialtasuna. Pegatina bandeukan hemen besuan, eta zan akordatzen naiz Gernikako rugbi taldiarena. Eta zeuzkan ikurrinaren koloriak. Eta pasauzan guardia zila onjo, guardia zilak hemen zeren. Eta haura galdetu zuten zaitxi zoian hori, eta hori ezin zala eruan, eta aber zaitek eta ezin zala eruan, eta jateko haura. Eta sartu biharri izan hauan, eta holaxe hankain hauan. Orduan, holako
Egoera makabro batzutatik gentozen ikurrina ezin zan erakutsi, eta orduan hori bizi izan ginoan naiz da oso gutxi izan frankismoaren gogortasuna naiz da azkenengo urteetan izan bizi izan ginoan. Bergarako alkateen mugimendua esaten zaio, agian lehen agerraldi publikoa Bergaran egin zalako. 76ko martxoan, adostuta zeukaten 50 bat alkatek onartzia beraien udaleko osoko bilkura batean, foruak berreskuratzearen aldeko mozio bat eta autonomia estatutu bat hegoaldeko 4 lurraldien dako. Ez dakiz egatik Bergarako izan zen lehen udala mozio hori onartzen, jarraian naiz eta jarraian 50 batek berdina adostu, Bergarako alkateen mugimendua izen hori hartu zeban. Horria, jende gehiago izan talde ontara hurbiltzen, batzuk ikastera, esatik orduan, Bergarak bat, plenuak izan zian, demokraziaren, demokrazian pleno bat nola egiten zen, bezala egiten ziren. Horren aurretik zian, ordenoi mando eta punto. Eta demokraziaren aldetik, demokraziaren ikuspuntutik nolabait zerbait aurregerako izan zenak, alkate hauek hasi ziren egiten hemen. Bergarakua, Jose Luis Elkor, Arrasateko Altuna, hemen Bailarako isa alkate danak, baita Aramaixoko ere bai, Antzola eta Oñatikoak ez, arrazoegatik haiek ez, baina beste herritanetako alkatiak, ero beti, ero tarteka, parte hartu zen Bergarako, alkateen mugimendu hartan. Jose Luisan burua, aparte que Bergazan lehenengoko herrisa, Jose Luis ezen zen movimentua. Da hemen ibili egitzen, herri askotan elortzen udaletxiak eta barra. Da, funtzionauan oso ondo. Da berro etxezak garbi eta inungoko problema gabe. Orduan ezautu ginoan, ezautu naban, eukinaban aukeria Jose Luis ezagutzeko, eta nolabaitean bera zeukan batasun indar hori, transmititu ero nolabaitean nereganaino etorri zanez. Eta hori bizi guztian eskertu behar dutzat, ez azken batean, orduan nire burua eta nire sentimena herriarekiko orduan txepiztu zen. Eta ez dut uste persona apartekoa naizenik, baizik eta nire belaunaldiko jente askori berdina pasau jakola, ezta? Alkateen mugimenduak foruen abolizioaren mendeurren antolatu zuen Bergaran, eta eskubide historikoak eta autogobernua aldarikatu zituzten bide batez. Jaun-Andreok, adiskideok, mesedez, jaun-Andreok, bide bateko iziduina esaten zuen, orain, hemen agiri bat jasoko da, eta agiri hauzi irakorria izango baita. Hor antolatu zuten, debekurik eta jasotzeko gobernadore zibiletik ero Ministerio de Gobernación, San Madrid, Rodolfo Martín Villa, buru, galdetu zuten, zer egin behar duzu, ¿qué vais a hacer? No, un pleno y una misa mayor. Eta, claro, hori ezauan debekatzerik. Orduan, aurretik egin zuten lan eta gonbidatu zituzten, hegoaldeko udaletxe danetara gonbidapena bidali, aber nahi zuten, bidaltzeko nahi bazuten ordezkari bat ekitaldi horretarako. Foruen desustapenen mendeurrena nolabait oroitzera. Pleno batekin, gero mesa bat, San Pedro Elizan, eta gero hemen manifesto politiko bat irakurriko zela. Eta etorri zian uste dut isa 100 herrietatik etorri zian, 4 probintzietatik. Eta oso ekitaldi, ospe handikua izan zen, lehen aldi solako jendetza bat biltze zen, oso diskurso, gaur egun bere indarra daukana, irakurri zuten bukaeran, Jose Luis Elkorok, Bergarako alkatiak irakurri ban, eta lehenengo hasierako esaldi bat izan zen, nolabait, gazteleraz esan got, no es fácil asumir la representatividad que no se tiene. Nolabait aitortzen zuten, beraiek ez zirela izan herrisak aukeratutakoak, orduan nekez egin zezaketela herrisa ordezkatzen manifesto bat edo aldarripa edo zerbait, baina,
nahiz eta horrela izan, uste zutela, bat zetorren zela herriaren nahiarekin, eta hortik aurrera irakurri zuen diskurtso bat, gaur egun ere merezi duena irakurtzia. Las circunstancias que tantas veces desvían el rumbo trazado de nuestro camino han impedido que los ayuntamientos asumamos la enorme responsabilidad de hacer público en este acto la voluntad y decisión de un pueblo que, habiendo recorrido tras muy adversas vicisitudes la dictadura de un funesto centenario, se reúne hoy en Vergara para manifestar de forma clara y rotunda su propia personalidad. Momentu horretan plazan ikustia horrenbeste jente, ikustia amnistia denontzat, horrenbeste ikurrina, horrenbeste jente kanpotik etorri zela plazia bete eta zeuan. Orduan horrek kriston indarra monsaban, eta ikusi izan batasunak zelako indarra zeukan eta zelako oihartzuna eukizaban gugan, ez? Hori bizi guztirako geratu izan dana da. Eta detaila batekin gogoratzen naiz, hemendik irten eta konbenio kalera hartu zegoenean, sekulako jendetza zegoen, eta txalo zaparrara ikara herri bat entzute zen alde guztietatik. Baina noizi hemen txalo haiek, txalo espontaneoek, eten egiten ziren eta txaloa erritmikoa bihurtzen zen. Eta entzute eginuen noizien behin hori gertatzen zela, baina ezekigun ze pasatzen zen, gure aurrian gertatu zara arte. Txalo erritmikoa aura egiten zitzaien naparrai. Naparrotik etorritxako alkate eta zinegotziek. Jendeak nolabait ulertuan, 100 urte beranduago elkarrekin gaudela. Y no quisiéramos terminar sin antes hacer una especial mención a Navarra, de la que algunos sectores son tan propensos a marginarlo como si no formara parte de una misma historia ni constituida un mismo pueblo por el hecho de que haya podido seguir trayectorias diferentes. Su presencia hoy aquí es para nosotros la mejor respuesta a los que todavía dudan de dónde está el destino de Navarra. Sekula ez dut aztuko egun eura. Eta zeratik ez dut aztuko, zeratik ez dut ikusi, ez dut ezautu, Franco garai ostean olako ekitaldirik. Eta nonde egon zen aberastasuna? Aberastasuna izan zen, herria izan zela, jaia da gertatu zen. Guk konbokatu egin zen alkateak. Alkateekin orduan zean 70 alkate, baina erekin batea etorri zen herrietako jentea, eta hau Bergarako herria bete zuten. Jente pilea zegoen, baina etorri zen jentea esan egoera normalean etorri. Ara gozea hundiarekin etorri ziren. Hainbeste urte pasatuta, Franco garaian, ezer ikustekaik, arnazarik hartzekaik. Etorri ziren gogo handiarekin, eta ilusioa handiarekin. Eta usten dut, egunak eman zuen, bete zituen, arek nahi zuten ilusioa bete zituzten. Hemen beraiek izena, ospea eta aurpegisak ezaunak izaten izan zidanean, Madrilen Adolfo Suárez aurretik ez, baina gero Adolfo Suárez presidente zela eta Rodolfo Martín Villa ministro de Gobernación, oso harreman zuzen eukitzen hasi ziren, bintzat ministroarekin. Telefonua eta bilerak eta dana. Zeratik Martín Villakin bebai. Lehenengo ikurrina lortzeko be laguntasun auki ginoen nahikoa Europartetik. Gero egon zan beste momentu bat atzeragoa, el extrañamiento de los presos de ETA. Hori lortu zan. Da, vamos, nik esan berrot, gurekin kumpliuen danak. Da, orduen be, akorretaraz, trenien taluen bueltan, arrasatera, da, camarero madre, ¿sale usted muy guapo por la tele? Joder, piztu izelik, fíjate hola batekin, gaztiakin jarpa. Nola, hemen alkaten mugimendu beti pizkata aurretiz zela zoian, lehenengo aldiz, lehen udalerria agian Bergara izan zala, hemen balkoian ikurrina jaso zebana.
Horbe orduan gauza handia izan zen, oso simbolikoa, eta Bergaran adibidez Ikurriña jasoan Irazola bizeneko zinegotzi bat zala zinegotzitik beteranoena. Naiz eta ez izan regimenarekoa, ez da inundik ere, baina ja, agian 12 bat urte basera matzan udalean zinegotzi lanetan herrixan alde. Eta Arrasaten adibidez, uste dut Ikurriña jaso zutela, bi zinegotzi aitza fusilatuak izan zituztenak gerra garaian, eta beste bat Etxabetarrena, Etxabetat bere aitza ere hil zutela atentatu baten. Orduan, Arrasaten 3 horiek izan ziren, Ikurriña lehenengo aldiz jaso zuten. Orduan, garaietan gauza simboliko haunek pisu handiz zaukaten. Zuek akorreta zare Ikurriña noiz agertu zen ereko aldiz ofizialki. Totzan. Nire lagunbik. Zer, laguna zean, hemen Iribarri onda, faitzen. Eskolokina irurok. Da, Ignacio Kortabarria. Guztia zegoen zehotzarik egiteko gogoakin, ez? Soziedadea mugitzen zen, asko, apuntatzen zen gauza guztietara. Eta guk, jokalari bezala, baino lehenengo herritarrak, hartu genuen konpromiso hori, Ikurriña ateratzea, guri ezalako. Adierazteko guk euskalduna gerala. Eta, zelaian zegoen jentea ados, denak reperkusio kristona izan zuen, eta oso pozik. Arle gauzarien eguna ja legalizatu benien, ezan dugu nik neuke legiru bideruna zeileke jaso behi duen. Zan dugu, la de Mondragón va a levantar Gabriel Mendizabal. Hijos de fusilao, bat irazola itza fusilautakoa, Etxabe hila, la española levantario. Neo nintzen urte gordo bat, Ikurriña jasoarek. Etxien da bai ipinitza. Ez da gitu zela izan, Dogo Zemarian plazan hor, ipinizan ofizialki, batean bat akordo zela. Zantero, jasen biko Ikurriña da. Bai, lehenengo aldiz ofizialki. Hortxe jasen nagoen. Eta izan bat urte presenta gero, mordo bat. Nik uste dut aitortu behar zaiela sekulako ausardia. Eta nolabait, ausardia eta pertsonalki balentria punto handi bat. Zatik oso garainek ezak zian. Urteietan eukizuten hilabete batzutan edo nolabait indar publikoaren gaineko nolabaiteko kontrola ez daitza, da gainbegiratze eskubide batero aitortu zioten, eta oso zorrotzak izan ziren, atxiloketa bat egon zala jakitzerakoan, juten aurre egiten orduko polizia armada krisak eta guardia zibilei, atxilotuen eskubideak bermatzen, laguntzen, torturatuak izaten, eta jaso izan zituzten mehatxuak, alkatemati familiako farmaziara errezioten, pizkat jarraipenak, danetik jaso zuten. Nik kotxia pintxa ustien, erruberak errebentau, kristonak ustien. Guk telefonoa aldatu hauen etxien, eta izen babidar. Nire amazteak, aztu zituen deharrak. Gauza pizkat argitxu arte, eta igual gauzak argitxu ziren lehen udal hauteskundiekin, 1979, orduen bai alkate mugimenduak esan falta izan esaterik, baina desagertu egin zen. Beraiek sekiten ez zetozen lekutik, eta batzuk sortu ziren alderditan eta alkate izendatu ziren, zinegotzi alderdi baten barruan, errisa rodazkatzen hauteskunde baten ondoren, eta beste batzuk besterik gabe gutxi egin zuten politika eta mugimendua berez hor zen. Egon zelako azkenian udal hauteskunde demokratiko batzuk eta bakoitza aurkeztu ahal izan zelako nahi zaban bezala. 1979ak beste mugarri bat ekarri zuen, Gernikako estatutuaren onarpena. 2 urte geroago,
Bizkaiak eta Gipuzkoak Franco kendutako kontzertu ekonomikoa berreskuratu zuten. Tresna hori da foruetatik geratzen den azken arrastoa. ¿Este estatuto supone realmente el autogobierno del País Vasco? Significa un grado razonable de autogobierno, válido para el momento histórico presente del pueblo vasco. Foruen desagerpena izan zen 76an, baina handikan 2 urtetara Espainiako gobernuak konturatu zen ez zela zergak Euskal Herrian jasotzeko gai, eta orduan pentsatu zuten, hauek 5-6 mende badaramate zergak jasotzen, utziko diegu beraiei lan hori egiten, eta eman dezatela diru zati bat, zerga horien diru zati bat. Eta orduan kontzertu ekonomikoen legea etorriko da, 1878an. Forua desagertu eta 2 urtetara nolabait foruen azkeneko aztarna berpiztuko da. Eta geroztikan, pentsazazue, gaur egun ere, kontzertu ekonomikoak indarrean daude. Eta hori da gure foru sistemaren azken ondorioa edo. Nolabait zergak bertatik jasotzea eta gainera foru aldundi bakoitzak, probintzi bakoitzak bere zerga jasotzen ditu, eta gaur egun sekulako eragina mantentzen du horrek. Esaten denean, insolidarioa dela, ez da insolidarioa, ze gainera guk estatuari asko aportatzen diogu, baina bada norberaren baliabideak zorrotz erabiltzia, eta gure kontzertu ekonomikoak ematen digun ahalmena, gure ongizate sistemaren oinarrian dago. Ez geunke eukiko, gaur egun daukagun ongizate maila, baldin eta kontzertu ekonomikoa eta Gernikako estatutuaren baitean dauzkagun eskumenak izango ez bagenitu. Hori ziur. Horrekin lotuta doia kupua, azken batian EAek Espainiar estatuari egite xauen ekarpen ekonomikoa dalako. Hortaz, gaur-gaurkoz, zerga nagusixak foru aldundiek arautzen daue, kudeatzen daue, bilketa egiten daue eta horren ikuskaritza egiten daue, foru egasunan bitartez herritarrek eta enpresak ordaintzen dituzten zergak biltzen dira, eta bilketa hori gero Euskal erakunde ezberdinen artean banaketa egiten da bakoitzak bere eskumenen gastuak ordaintzeko. Kupuan bitartez berriz, Espainiar estatuak EAen ditun zerbitzu eta eskumenak ordaintzen ditu. Orduan, gaur sistema edo kupuan bitartez egiten den ordainketa, hortatatza. Gernikako estatutuan daude jasota autogobernuaren eta Euskal Autonomia Erkidegoaren eskumenak. Onarpenetik 57 urtera, oraindik ere eskumen asko Espainiako erresumak kudeatzen ditu. Transferentzien negoziaketa egiten ari gara egin beharko ez gendukena, azkenean lege organiko bada berez bete ez dana, eta ez ginen ibili beharko orain gabitz bezala, beti borrokan, baina kompetentzi bat gehiago hartzen dugun momentuan esan nahi du, gure tresna horietara baliabide gehigarri bat ekartzen degula, eta gure ongizatean hasteko tresna berri bat eskuratzen degula. Eta legealdi honetan dagoeneko 12 tresna berri eskuratu ditugu, orain jokan falta zaizkigu, badakizue gainera garrantzitsuenak eta zailenak falta direla, gizarte segurantzarena beti izan da zaiena, beraik soltatu nahi ez dutena, momentu honetan zati batzuk gure ganatu ditugu, eta itoa izan da, asko borrokatu behar izan dugu, eta Madrilen resistentzia ikaragarriak izan ditugu, baina ireki dugu ate horretan dagoeneko zirrikitua, dagoeneko badauzkagu gizarte segurantzaren lotutako 3 eskumen, iriki da berez zirrikitu hori, eta falta direnetan orain gaude momentu horretan. Lortuko dugun edo ez, denborak esango du, eta batez ere esango du Madrilen dagoen kontestuak, eta baita Euskaldunak beti bezala, norarte garan beharrezkoak edo ez. Ze azkenean ezin gara engainatu, negoziaketa honetan beti da Euskaldunak beharrezkoak ote garan edo ez. Euskaldunak beharrezkoak ez bagina, Madrilen berdin da ze alderdi egon, inork ez luke ezer soltatuko, eta hori argi gelditu behar zaigu. Argi dagoena da, gaurko auzixek eta etorkizunean datozenek tresna berrixak behar dituztela, eta horretarako Euskal Herrixak autogobernu eta burujabetza ondixoa behar dagoela, herritarren borondate demokratiko hori horren arabera antolatu ahal izateko. Hortaz, uste dugu, biharrezkoa dela Euskal Herrixan indar eta erakunde ezberdinen arteko elkarrizketak ematia,
eztabaidak eta akordioak lortzia, eta nolabait gero akordio horiek instituzioen bitartez ofizialak bihurtzea, ez? Nolabait legedia herri borondatearen arabera berrantolatzea edo gokitzea eta ez alderantziz, ez? Eta horretarako, beharrezkoa litzateke Euskal Herria eta Espainiar Estatuaren arteko harreman hori aldatzia eta horretarako, estatus juridiko politiko berri bat ezartzia. Joan behar dugu batera eta herri hau batera baldin badoia, zentzu horretan, nolabaitean lor dezakegu gaur egun daukaguna baino gehiago. Ni horrekin geldituko nitzake, bere garaian alkate mugimenduak lortu zauan batasun horrek emon zituan bere frutuak, uste dut batasun horri berriro heldu behar dotzagu laganoraz, aurrera jarraitzeko zentzu horretan. Guk herria polita dugu, aberatsa dugu, dauzkagu aberaztasun izugarrizkoak, baina aberaztasun handiena, falta zaigu, guk ez dugu haintzen. Beste batzuek haintzen gaituzte. Eta zeratik ez dugu haintzen, ahulaga eralako. Eta ahulaga ernez, bezako indarrik, borrokatzeko gure helburua betetzeko. Urratzak aurrera egiteko dira, ez dira geratzeko. Eta, gaurko urratza ez da geratzen, jarritzen duen. Eta jarritzen badute, gure lorpena egunen baten lortuko du. Herritarronek jakin du ondaina lekuko indarra indarketenik bereizten. Uste dugu gaur ere, batzarre honen bukaeran jakin duela. Agur, jaunak.